Behin deia zentralitara sartzen denean, gure esku dago. Gure esku dago, gure esku dago, gure esku... Ez, gure esku dago hori ez, gure esku dago. Bai, gure esku dago, Gure esku. Saiatzegatik ez da ezer galtzea. Hoxe, ongi esaten zuten, gure esku dago, oraindik hainbeste jakitea adidez, erromatarren inguruan, Mertxe? Bai, horrela da, horrela. Ba, ikusiko duzue, erromatarrek asko egiten eta zoro xamarrak ere, omen zeuden. Akaso betiko moduan gu galiotarrak, haiek erromatarrak, ez da? Turtles! Charge! Ez dakit ba, gure gaurko gonbidatuak horrela tratatzea omen dituen edo ote dituen erromatarrek utzitako ondareak. Orantxe, badakit, galeoi bat aurkitu dela Pasaiako badian eta horren inguruan ere pixkat bazabiltzatela, ez da? Bai, Pasaiko aurkikuntza hori oso interesantea izan da. 3 kanpaina ezberdinak egin dira eta bakarrik orain arte egin duguna izan da pixka bat ukitu. Urratu, besterik ez. Orduan, oraindik gauza asko ikerketa desente falta da hori dena argitzeko, baina bai, posible da esatea oso azternategi. Esparru horretako arkeologia Gipuzkoan naiz eta oso baldintza onak izan aurkiketak egiteko, oraindik landu gabe dago. Oso gutxi landu eginda eta Pasaiko adibide hau horren adierazle bat izan daiteke, ez da? Badakizue, esan duzu, hasi besterik etxeate egin, esan dezakezu edo jakin daiteke ze garaitaz ari garean hitz egiten galeoi horren inguruan? Garbi dago, bertako itsasontzi bat izan daitekela, erabili diren erreferentziekin ari dira hor datazio batzuk sortzen, eta dena kontu handiz, baina uste dut posible dela esatea 17. mendeko ontzi bat, urperatutako ontzi bat dela. Horrek bai ematen duela beste ez bakarrik poza. Aurretik eramaten duzu hipotesi bat landuta, ez duzu zertan lanean hasten aurretik ezer egin gabe. Orduan, horrelako lana aurreratuta duzunean eta zuk espero duzun aurkikuntza egiten duzunean, zure hipotesia ere borobiltzen da, eta ematen dizu aukera aurrera jarraitzeko. Orduan, hasi nintzenean arkeologi lanak egiten, orain dela 40 bat urte, pentsatzen nuen, ez da posible Gipuzkoan ez egotea erromatar garaiko aztarnategirik. Eta joan nintzen espreski, utxune baten bila eta hortarako estrategia bat ere landu nuen, eta horren ondorioa izan zen adibidez 92an Irungo erromatar garaiko portua aurkitzea. Aukera hori askorentzat mingarri edo zen, Euskaldunok erromatarren kontra borrokatu egin ginen. Nola etorriko da arkeologo gazte hau, esanaz, elkar bizitza bat izan genuela erromatarrok eta Euskaldunok. Orain dela 40 urte, suposatzen dut emakume arkeologoak gutxi izango zirela Euskal Herrian? Oso gutxi, eta ez hori bakarri, hemen Euskal Herrian lantzen zen aurre historia, paleolitoa. Suposatzen zen gure... Gustatu zain nola esan duzu, paleolitoa. Bai, klaro, ez zen paleolitoak zeukan kutsua hasi nintzenean, ezin da gaur egun ere garai hartako begiekin irakurri. Pentsatu behar dugu, beste teoria bat zela,
Adibidez, Urtiagako kobazuloan ezur aztarna batzuk topatu ondoren, Barandiaranek bota zuen hipotesi bat, esanez, gure leinua, paleolitotik zuzenean zetorrela. Orduan, paleolito zen, gustoko, arlo kronologiko bat aztertzeko hemen Euskal Herrian. Eta gero eta zarrago, gero eta importanteago. Orduan, arkeologia hasten da iturri historikoak daudenean. Orduan, erromatar garaitik aurrera, hortzegoen, ukitu gabe. Eta, hori esker, emakumeok aukera izan genuen hor sartzeko eta gurea egiteko, bere ganatzeko eta gure ekarpenak egiteko. Esan zen duten oso ongi paleolitoa, baina guazen pixka bat gertuago ikertzera. Eta begira, eta lehen aipatu duzu eskuarena, Irulegiko eskua, eta hor dago froga. Ze iturri zuzena eta ze gauza importantea da esku hori, eta ze kronologia dauka, justo erromatarrak etorri ziren garaikoa da. Ez da paleolito garai aldera jo behar gure kulturarekin lotuta dauden euskarri horiek lotzeko. Askoz gertuago dago. Nik uste dut aurreko mendean ahalegin berezi bat zegoela euskara eta euskalduntasunaren aintzinatasun eta jatortasun puro hori demostratzeko, adierazteko, eta horrela ez, orduan izan behar genuen Europako hizkuntza zaharrena inorrekin harremandu etzena, gerora jakin dugu Euskal Herria hartzaileak ez gain gune komertzial oso garrantzitsua izan zela, pasotokia zelako eta horrela, baina bitartean bazirudien kobazulotan bizi ziren euskaldunaiek euskara garbian hitz egiten zutela eta horrela magiaz gure ganaraino iritsi dela euskara garbi hori, bira horik ez zuena, nik uste dut aurreko mendean egon zala horrelako ahalegin bat. Eta justo alderantziz da. Eta bitartean egiaren zati handi bat galdu egiten zen, orduan importantea da. Mertxe, zuk batzuri min pixkat egingo zenien, ez daudena azaltzen. Bai, ez zen erresa izan. Hasierako urte haietan, hau dena azaltzea. Egia esateko gero lortu nuen, beste modu batean berri horiek azaltzea eta nire ingurukoek hobeto hartu zuten modu berri hori. Eta hauxe da. Ezin da, gure hizkuntza oso hizkuntza landua da. Oso, eraikuntza konplexua dauka. Eta horrek adierazten du, gibelean egon den gizartea ez dela hartzaiez osatutako gizartea. Alderantziz. Orduan, gure hizkuntza izan duen eta duen garrantzia ulertzeko, begira Itxelenak zer esan zuen. Ez da hain importantea jakitea nondik datorren, baizik eta nola lortu duen orain arte mantentzea. Eta mantendu da atzetik egon delako gizarte indartsu bat, ekonomikoki batez ere. Eta erromatarrek gure arbasoei, edo gure arbasoek erromatarren gandik jasotako berrien abantaiari esker, gizarte hori aurrera egin zuen. Eta orduan, aurrera egin ezkeo, beste modu batean posible da ulertzea. Ez da hartzaiek sortutako hizkuntza bat, askoz importanteagoa da. Eta hori, atzean egon zen gizartea lortu zuen jakintza maila altu bat gero historiari aurre egiteko. Ekine, badakit, badituzula hainbat galdera Mertxeri egiteko. Entzuten ikuste zaitut esaten, eta burura bat ozkizu. Bai, eta gainera galdera trampa bat datorkizu Mertxe, beraz, preparatu. Zegia da, entzuten duzue gizonezkoen arkeologia irauli duen emakume arkeologo garrantzitsua, Gipuzkoako Foru Aldundiko ondare saileko persona garrantzitsua, eta askotan ez ezaguna zaizkigunak gaur
kolpez-kolpeko platoan badakizu guk edo nor ez dugulako ekartzen bertara. Baina galdera trampak laster datoz. Irudikatzen dut Karibeko piraten antzerako eszenatoki bat, baina Pasaiako badian irudikatzen ditut erromatarrak besteak beste Oiartzunaldean edo beste 11 tokitan meategiak, industria berriak, euskal gizartearen garapena gero eta interesgarriago dela agerian geratzen ari da, Naroak aipatu du Irulogiko eskua, baina Irati filmare hor dugu, akaso oraindik ere Aste Santuko erromatarren pelikula horietaz askozaz haratago gehiago jakin behar dugu Euskal Herria erromatar horri buruz? Eta galdera trampa da, nola jakinarazi, nola erakutsi, nola egin interesgarri, erakargarri erromatartasun hau Euskaldunei, Gipuzkoarrei? Ez bakarrik garai kronologiko hori, garai kronologiko guztiak. Ze analfabeto hutsak, gea, historiarekiko, ze... Arrazoi. Tori. Bai, ari da erantzuten, Ari da erantzuten. Bai, ze, hasteman naiz, Feniziarrak nun kukatu, erromatarrak baino lehen edo erromatarrak pasa ondoren, edo bikingoak, eta jarraitzen badut etruskoak, eta ez dakit tartesos, edo, hasi kokatzen. Ni suspendituko nuke fijo. Horregatik. Lehenik eta behin. Suspendituko nuke seguro. Ze gauza importantea den koordenada horiek, denboraren koordenada horiek, erabat mamituta izatea. Oroimena sailkatzeko balio dutelako. Zientzia delako. Hori da, eta hori bereizten du kazetari bat arkeologo batetik, ez? Galeoiare hiriburuz hitz egingo genula esan genionean Mertxeri urduri jarri zen, esan zuen, oraindik dena jakin gabe gaude, hasi besterik ez gera egin, ez dago askorik kontatzeko, eta nik esan nion, horixe bereizten du kazetari batek, titular bat bilatzen du, Pasaian galeoia aurkitu dugu, eta arkeologo bat. Arkeologo batek froga guztiak eskuagan artean ditun bitartean ez delako ausartuko esatera horrela zen. Horregatik importantea iruditzen zait, arditurria aipatu dugu, arditurriko kobaztuloak, ezagutzen ez dituzuen ontzat, Aiako Harriak, Oiartzun, Aiako Harriak Euskal Herriak duen mendirik zarrena. Lehen, itxasotik lehena kanpora aterazena, oso osakera da berezia duena, granitoa eta kobaztuloak bazeuden, 19. eta 20. mende hasieran kobaztuloak bazeuden, eta erromatarrek ere ustiatu ote zutenaren ustea zegoen, eta Mertxe, kobaztulora sartu, eta... Baina nolako gea arkeologok? Berehala horrela egin dit, kobazuloa ez, mehazuloa. Barkatu, bai, mehazuloa, bai. Ze ez da, kobazuloa naturak sortzen du, eta mehazuloa justu... Gaizki, nik esan dut gaizki. Bai. Eta Mertxe mehatzuloan sartu, eta industen hasi zen, eta gaur egun altxor bat dugu, edozeinek ikusgai daukan altxorra bat daukagu. Oiartzunen txirrindaz joan daiteke Bidegorritik, kotxe zateraino joan daiteke, eta edonorrentzat prestatuta dagoen mendeetako ustiaketa izan duen kobaztulo bat daukagu, eta ikusi dezakegu erromatarrek olio lanparekin nola hautsitzen zuten arroka, horregatik esaten dut, hain garrantzitsua dela, zientifikoek, arkeologoek egiten dutena. Arkeologa sartu beharko zera. Ez eskarrik asko. Nahiko gertu egon da. Nahiko gertu egon da, eta horrek nabaritzen. Arkeologoa eta gida eta... Marta, Mertxe, nik Marta esan dut, Marta esan dut, Mertxe, pixkat orain miren esaten ari zan arira garrantzitsua da ere, ez da? Zenbat ondare ditugun Euskal Herrian bertan, ez da? Orain Gipuzko Oiartzunez Arditurriz ari gara, baina Euskal Herrian zehar, ez da? Zenbat ditugun eta zenbat oraindik aurkitzeko. Nola sortu gogori, ze joera daukagun batzutan joteko, ez daki nungo kobazulota, ez daki nungo parajek ikustera ez daki nora, eta Euskal Herria bertan ezagutu gabe, ez da? Zuek aldunditik, suposatzen dut, desente proiektutan zaudete egunerokotasunean edo gauza asko mantendu nahian. Ondorioz, zuk zein emango zen, zeri emango zenioke indarra eta zeri jendeari esan, etorri, ikusi, gozatu. Bai, beti saiatu naiz, gure ikerketen emaitzak gizartearen aurrean plazaratzen, eta modu atseginetan
prestatzen, ez bakarrik bestela, baina oso importantea da eskolatik ja ondo prestatuta ateratzea. Eta nik ez dakit zein den arrazoia, baina lehen aipatutako gabezia, nik ez dut ulertzen, hainbeste urte eskolan gizartea, historia eta horrelako ikasgaiak eman ondoren, nola posible den gero ez jakitea kate kronologiko hori osatzen. Ez? Lortzen duzunean, edozein gauza hor sartzen duzu, eta ez duzu gauza handirik ez aspertzeko inoiz. Baina ikuspegi orokor bat daukagu, nondik gatozen. Bai, eta ja gero posible duzu edozein datu hor sartzea. Eta nik ez dut ulertzen zein den arrazoia. Nik badakit gure inguruko umeek jakin gabe, konturatu gabe lortu izan dutela kate kronologiko hori buruan eukitzea. Konturatu gabe, etorri dira gurekin, ez dakitze gauza ikustera, alabarekin adibidez, 7 ordu eman genuen Pompeian, gora eta bera, eta orduan, jakin gabe edo konturatu gabe lortu dute kate hori izatea. Bakarrik gurekin dute. Eta eskolan hainbeste urte pasata gero, zein den arrazoia hori ez lortzeko. Nire ustez, moduak, erakusteko moduak, irakasteko moduak. Ez dakit, Mertxe, agian bideojoko bat egin beharko dezue horrela zauzatik. Nola sartu arditurria bideojoko baten? Horrela begiratzen hasi beharkera. Uste nuen erromatarrak akatzen. Horrela da. Egunean behin temporada berrirako galderak Mertxeri eskatu. Hori beste aukera hon bada, Eta Irunen adibidez, eginda, aplikazio bat, izena duena, TIR, eta da erromatar garaiko tur bat, eta orduan zu joaten zure smartphoneekin, eta sateliteak badakin nun zaude, eta orduan sortzen dira galdera batzuk, eta erantzun zuzena lortu behar duzu aplikazioaren bidez sartzea, urrengo galdeketa sorta aurrera egiteko. Eta orduan egiten duzu horrekin ibilbide bat. Eta gero Foru Aldunditik ere sortu genuen beste app bat, adibidez, Mendikute gaztelua ikustera joateko, edo gero osatu dute hor Plaentxiko megalitoen inguruko beste euskarri bat, eta beste moduak dira. Baina dira gauzak puntualak, eta gero zinema arkeologikoak ere oso erakargarria da alde horretatik eta asko ikasten da. Beti modu alternatiboak, baina hori dena sartu behar da eskolako kurrikulum famatu horretan. Eta ardatz nagusi, beste batzuk ere egongo dira, baina horietako bat izan behar da, hori, koordenada kronologikoak, egiturazkoa izan behar duela. Hezkuntza kurrikulumean, eta gero mendira goazenean jakin nora goazen, ze gauzak ze gertakizun dagoen, nondik gatozen. Zera Arditurriko bidegorria gauza garrantzitsua da, baina jakin aprobetxatu, eta zer lerroak horrela eraikitzen da pentsamendua, azken batean eta oroimena, eskemak hortik eraikitzen ditugu, baina heldulekoak behar. Aplikazioaren oso interesgarri dituzit. Akaso kolpez kolpen halako txango bat antolatu beharko dugu. Nik, Mertxe, eskatuko nizuke aplikazioaren oso interesgarria egia. Ezakit, jarri beharko zen dituzkete, jendeak asko sartzen du bilatzaileetan, eta egiteko 10 plan oberenak, horrelako zer, arkeologi mailan ze 10 plan oberenak egon daitezken zoragarria litzak, zenbat idea botatzen ditugun, gero zuek egin behar, hori desberdin. Guk egiten duguna da, informazio guzti hori eraiki, ez da existitzen, guk landu arte, baina gero hortik aurrera batzuetan saiatzen gea, eta saiatzen gea gure borondate guztiarekin eta gure indar guztiarekin, baina muga bat daukagu. Eta muga horretatik aurrera beste profesional batzuek egin behar dute lana. Baina hortarako daude museoak, Gipuzkoan ez dago arkeologi museoa. Eta kitxo! Arkeologia musea behar dugu Euskal Herria. Euskal Herrian badaude, Araban badago, Bizkaian badago, baina Gipuzkoan ez dago. Gipuzkoan! Hauteskunde garaian gaudela, Gipuzkoako museo arkeologikoa. Museo arkeologikoa nahi dugu Gipuzkoan. Eta
Eta kitxo! Kitxo! Eta gero, nik nahiko nire Ben sartuko dugu eta kitxo kortzen sartuko dugu. Kitxo. Vale, orduan ez dute zer esango. Ez gehitu nahi nuen Mertxek esan duen bezala aurreko mendeetan arkeologia kokatzen zela historia aurrean, ondorengoari ez izaiola garrantzirik ematen, eta ez dezagula ahaztu arkeologia gure historia dela atzo arte. Eta esan, gure industria ondareak, gure aurreko mendean, baserriak eraisten ari dira gaur egun, horiek denak gure historia eta arkeologia direla. Ez dugula zertan 2000 urte atzera bakarrik egin behar. Atzo artekoak dena dela gure historia eta gure arkeologia. Baserrien ondarea aipatu duzu. Eta ze ondare daukagun, baserrien inguruan. Eta beti dugu atzo baino gutxigo. Bai, beti botatzen da baten bat. Bai. Ba, aldarri asko ditugu, gaur Mertxek utzi dizkigunak, baina bi garrantzitsuenak. Gure umeek eskoletan ikas dezaten nondik Kristo gatozen. Eta egin dezagun pixko bat marra hori jakiteko nondik nora eta zergatik. Eta bi, Gipuzkoan museo arkeologikoa behar dugu, ja, eta kitxo. Eta laburbildua. Eta aplikazioa. Eta aplikazioa eta biojokoa baino oia gauzak gehiegi. Hauteskundetan bai, baino hemen ere aloloko ez digu emango. Mertxe, plazerra, mila esker. Euskal emakume arkeologoa. Oso. Bikaina, mila esker. Apa, Mertxe. Horren arte.